Kaixo eta ongi etorri Zurriolako butaka saio honetara. Donostiako zinemaldiak aurrera darrai eta guk gaur ere gonbidatuak izanen ditugu. Bi filma izanen ditugu izpide. Batetik Blackish Beltza eta bestetik Vitoria 3 de marzo. Baina bada gehiagorik ere, gaur goizean ESAE saria jaso du Handia filmak euskal zinema industriari egindako ekarpenagatik. Guzti horren berri eta ohiko atalak ere gaurko saioan. Aurretik iragarki bat. Gero eta gehiago dakite euskeraz, baina erabileran jarri behar da indarra. Yo no hablo euskera habitualmente, pero entiendo bien euskera. Euskerak sormenerako ateak ere irekitzen ditu. Niretzat euskera komunitatea da. Euskera nire ama eta aitaren hizkuntza zen. Euskaldunon eskubideak errespetatzeko bidean beste pauso bat da hau. Ahalegin naiz euskara lantzen egunero eta pozik gainera. Euskara sartu da nire egunerakotasunean eta hori niretzat lorpen bat izan da. Ni badaki Donostia euskalduna dela, demostratu ezagun Donostian euskaldunak bizi garela. Euskara nire ama hizkuntza izan ezarren, ibilbidea egiten ari naiz nirea izateko. Nik uste ere ausartu behar dela euskaraz hitz egitera. Ostiralean Zinemira sailaren itxera gala izanen dugu eta bertan ikusgai izanen dugu Blackish Beltza filma. Blackish Beltzako zuzendari artistikoa Beñat Beitia eta zuzendaria Fermi Guruza hemen ditugu biak. Eskerrik asko eta ongi etorri, Opa, geixo. Zer modu zaudete, ostiralerako prest? Ni bai, ni prest nago. Ni prest, baina ostiralekoa oso handia izango da eta horren zain. Horren zain, urduri gaude orduan Beñat? Baia esan ez, urduri ez. Urduri ez. Eginda dago, ez? Baina gogokin jendeak nola hartzen duen, ez? Jendearen ikuspuntua ezagutzeko horren beste lan egin ondoren, talde handi batek, hori ikusi beharra dago eta ostiralean izango dugu aukera. Jendeak ikusiko du, sarrera guztiak salduak daude, ezta? Bai, den agortuta dago, baita ere beste pase guztiak, eta esan dezaket, guretzako aurre estenaldi bat bezala hartzen dugula ere bai, ez? Azken finean urriaren 5ean dakago baita ere zinemetan, eta horari gara indarra egiten, benetan jendea joateko hor bai jokatzen dugulako, nik uste jokuan dagoelako asko. Esan duzue amaituta dagoela, gustora zaudete, orain jendearen erantzuna jaso behar dugu, baina galdetu nahi dizuet zuei, egindako lanarekin, denbora asko pasa duzue proiektu honetan, gustora zaudete? Bueno, nik esango duan izan da, ez du alastirik izan deskonektatzeko inongo momentutan, ez? Beñate bai hartu duela egun batzu, orain kontatuko dizue. Orduan bi alderdiak ikusiko ditugu, deskonektatu ez duenarena? Claro, nik jarraitu behar izan dudalako momentu batetik aurrera lan asko daudelako, logistikako lan asko, materialak, azpegitura askoak, eta orain bezala baita ere didez, Beñate gaipatu duena, ez? Ostiralean egun handia da, baina egun handi hori baita ere prestatzeko, ni ari naiz ere bai antolatzen nola etorriko diren aktoreak toki bakoitzetik, nola jasoko ditugun, ze hoteletara eramango ditugun, ni ere produkzioan ere bai sartzen naiz, ez? Da saltsa bat asko gustatzen zaidana, beti danik egin dudana baita ere, eta horren hortan nago ere, orduan ez daukat denborari pentsatzeko, distantzia txiki bat hartzeko ere ez dut asterik izan. Eta leheno izan duan bezala, hemen bukatzen denean ere, urriaren batean jamanoa Bartzelonara, urriaren batekoa baitaren nahi dudalako oroitu Bartzelonako eta Kataluniako jendearekin izan entzelako iaz defendatzen beraien boskatzeko eskubidea. Bian promozioa dokat, 3an egiten aurre estrenaldi bat egiten du Bartzelonan, 5ean jagaude Madrilen baitare hon estrenoa egiten denean zineman, eta hilabete osoa da okupatuta horrela toki batetik bestera joateko. Beraz, niretzako izugarria da baitaren, hemen jakitea jendea ikusi duela, aurretikan daukagu ere, aurrekari bat oso interesgarria eta oso indartsua dena, pelikula da proiektatu dela Torontoko festivalean, eta badaukagula banatzailea Txinan, hori nagia zazu, ailegatzea Donostiko zinemaldira, ez? Jendeak ikusi izango dela, baina ja esan ez, bai gauza bat, Txinan banatuko da Blackish Beltza, beraz, zabaizora gara. Karo. Orduan, berak ez du deskonektatzeko aukerarik izan, baina zuk bai. Bai, beharrezkoa izaten da. Lan asko egin genuen eta, bueno, nik esatet gero lotura oso handia izan dugu pelikula honekin, ez? Beti izaten dugu, baina, bueno, Blackish Beltzarena izugarri izan da Ferminekin lan egitea, eta proiektu, altxor bat da Blackish Beltza euskal zinemarako. Hortik aurrera ikusiko dugu, jendearen erantzuna, ez? Baina hori oso argi dakat, ez? Eta luze lan egin dugu, urte desente,
hori, intensitate oso altuakin gainera, eta ze esango dugu, bukaeran, esaten dut beti, sindrome de Stendhal da Estocolmo biak batera izaten ditut, eta hori askatzeko beste lan bat egin behar da, ez? Eta egin dut, eta uste dut lortu dudala, eta orain lasaitasunarekin, pozik eratu ginen, egin genuen lanarekin, nola ez, beti hobetu daitekela badakigu, baina helmugara iritsi gera kriston pelikularekin, eta orduan hortik aurrera, orain poroak irekita, arnazaldi baten ondoren, alik eta aberatsagoa ikusten dut, esperientzia hau eta bai pelikula ere, noski. Aipatu duzu lehen behinat lantalde handia egondala hemen, ez zaudezu bakarrik hor marrazkien munduan, labur bada ere nortzuk ibili dira hemen? Zein da lantalde handi hori? Bueno, lantalde oso handia behar da, bai arte aldetik, diseinu aldetik, dena diseinatu behar da, eta horren atzetik kolorea iristen da, noski, eta gero faktore bat dago, adibidez, gure zinemak gero mugimendua behar duela, ez? Mugimendu hori egiteko lantalde asko izan ditugu. Euskal Herriko animatzaile honenak ere taldean izan ditugu, bai arte inguruan ere, noski, diseinatzailea, fondoak egiten, irrati bat egin behar da, irratia diseinatu behar da, dena egin behar da, ez? Eta orduan, dena sortu behar da pelikula guetan, ez? Horren atzetik, mugimendua lantzeko, ez? Gero laguntza zabaldu egin dugu lantalde eder batzuetara, ez? Eta lantalde horietan, bai Valentzian, Bartzelonan nik urte asko bota ditut, eta horre lantalde bat izan dugu hasieratik lanean, eta gero, ahal izan ditugun, lortu ahal izan ditugun, eta behar izan ditugun animatzaile guztiak taldean izan ditugu, eta taldea, ez dakit, bakarrik pelikula osatzeko, irudia osatzeko, 200 bat pertsona egongo. 200 bat pertsona bakarrik irudia osatzeko. Egon gera. Erronka handia, Fermin. Bueno, 200 bat pertsona esatu denean, garo, bakarrik hori, animazio estudioetan, eta hori bili diren horregatik irudia bakarrik. Igual beste un persona sartuko nituzkelanik, bai produkzioan, bai musika egiteko, bai gero ere bai musika hori dena nahazteko. Horren bai, urte askoren lana izan du da, eta joan gara dena epeka egiten. Beraz, horregatik, ailegatu gara, baina oraindik ere orain, adibidez, beste lantalde batzu sortu behar izan ditugu, baita ere promozionatzeko ere bai pelikula. Dakagu persona bat Bartzelonan, beste persona Madrilen, hemen Euskal Herrian. Orduan, hori, oraindik ez dela gelditu niretzako, baina bai, pelikula behintzat amaitzeko, hori, zenbait jende garo sartzen da, tarte batean, hor egiten du lana, 2 hilabetez, 5 hilabetez, igual urte batez, baina gero utzi egiten du hau, baina gero beste guztio jarraitzen du, bainat adibidez, 2 urtez hor buru belarri bili dela, aipatu du, bai Valentziako estudioa hemen Irungoak daukagu baita ere, daukagu ere bai Bartzelonan jende asko, batez ere personajen, protagonisten diseinuak edo sorkuntza hori eraman dutenak, baina gero baita ere Rosarion Argentinan izan dugu beste lantalde bat, joan ginela biok hor bizitatzera, eta pixkat hori koordinatzeko gauza guztia beraiekin, Madrien ere bai, dakagu jende asko, orduan, azkenean, imagina, gero, ahotsak adibidez bakarrik grabatzeko, nibili naiz Los Angelesen grabatzen, egon naiz Londresen grabatzen, Parisen, Barcelona, Madrid, Euskal Herrian. Horren den izan da hori, bidai askoren bidai bat azkenean aurkezten duguna Black Beltzarekin. Aipatu dituzu ahotsak, Euskal Herritik kanpo, eta ahots pila bat, ze hizkuntzatan, zein da jatorrizkoa? Imagina ezazu, bidai honetan gure protagonistak egiten duena, Euskaldun batzuekin joaten da New Yorkera, baina geroan topo egiten du hango zenbait jenderekin, ez? Torun hango jendeak hitz egiten du bere hizkuntzaz. Hitz egiten du inglesaz. Eta joaten direnean Kuban hitz egiten dute, gaztelaniaz, baina gaztelaniaz kubatarrez. Eta Mexikon gaztelaniaz, baina mexikarrez ere bai. Beriz ere estatu batuetan inglesez, gero Quebecen hitz egiten dute frantsesez, Algerian ere bai, arabiera dago eta frantsesa, eta estatu espainolean beriz esatzen direnean gaztelania, ez? Beraz, gure protagonistak euskaldunak dira, euskaraz hitz egiten dute, baina harremanatzen direnean besteekin, beste hizkuntzetan baita ere harremanatzen dira. Eta urriaren 5ean, areto komertzialetan ikusten dugunean, ze hizkuntzatan izanen da? Aukera zenbait ogitan
beti izango da hizkuntz guzti horiek entzungo dira, baina gero azpitituluak gaztelaniaz, eta zenbait tokitara ez euskeraz. Hemen daukagun paseetan, 3 pase dira azpitituluekin gaztelaniaz, beste pase bat da euskarazko azpitituluekin. Baina jatorrizko berzio hori da, gero Euskal Telebista dauka beste berzio bat euskaraz, bakarrik proiektatuko duena jabein zenbait hilabete pasata gero, baina jatorrizko zera ez berzioa hala da, ez nik oso garbi neukan Guardia Zibil batzuek ezin dutela gaztelaniaz hitz egin, hori ja lortu zen adibidez, zera ez Lasata Zabala pelikula egin zenean, Galindo imaginazio jartzea gaztelaniaz egiten, hori ezinezkoa da. Eta orduan, niretzako gero eta garrantzitsuagoa da, hori errespetatzea, ez tokian tokiko hizkuntza eta gure euskara baita ere gure hizkuntza mail berdinean egotea beste hizkuntz guztiek. Hori da, nik uste dut gauza bat hori ez defendatu behar duguna eta hori ere egiten du Black is Beltza pelikulak. Lehen aipatu duzu, Tokiora joan entzaretela, nora gehiago joan entzarete, hor zaudete borrokan, esaten duzun lantalde horrekin, produkzio lantalde horrekin, nora joanen da Black is Beltza? Bueno, Tokiora ez momentuz, ez? Ez diazu esan Tokio? Txina. Txina. Beira, non nengoen iba, Fermin? Antzeko, Txinara. Esan. Ez, normala da, horren beste informazioarekin, gure bai, Asia aldera goaz. Asia, hain zuzen ere, ez, animazioa daukan hori, ez, itxasargi bat. Lehenengo herria, ez, erosi duena Black is Beltza banatzeko zinemetan izan da Txina. Horregatik esaten dut, gure posa izugarria dela, ez. Dudari gabe, nahi duguna da, jendeari gustatu, jendeari egatu, eta transmititzen den ere bai mesua, eztabaidatzea, ez? Badaurako mezu bat oso garbia, dela kulturen arteko solasaldia, arrazakeriarena, orain baita ere etorkinen inguruko hori bidai horiek, mugak, hori dena saltzen da Black is Beltzan, ez? Baina ero jakin egin dugun lana baita ere lortzen badugu zabaltzea, hori izugarria da. Eta orduan jakitea Txinan banatu egingo dela, ez dakit ni joango naizen aurkeztera, ez? Baina badakigu hori ja handagoela, ez? Eta gero dudarik gabe, ez? Festivala ibiriko garela nizaten dizut, hemen azten naiz zinemetan ere bai aurkezpenak egiten, baina 6an bertan nago Segoian egiten den animazioaren inguruko festivalean, 13an nago Edinburgon, baita ere, eta bai, hilabete osoan, baina gero niri dila da, eta bueno, Film Factory daukagu nazioartean pelikula mugitzeko. Hauek dira, haundia baita ere pelikula mugitu dutenak. Horren, imaginazio haiek zei bilbidea izan duten, nahiz eta gurea beste bide batetik ere bai joan, beste pelikula mota badelako, printzipioz festival askotara joan beharko dugula. Horren, nik behintzat nire gutegian beltzez dakat margotuta abendura arte. Gero ikusiko du datorren urtea, baina behintzat hartuko dut pare bat aste atxeden aldi bat alba dut. Alba duzu, ikusiko dugu, galdetuko dizut hartu duzun edo ez. Black is Beltza filma, baina lehendik komikia, diskoa, Santelmon ere erakusketa igandera arte. Bueno, hori ere bai. Hori pelikula bat baino gehiago bada, Black is Beltza. Bai, hau da, enbaso horrez esaten du momentu batean ere bai, prestatu dugun dokumentalan edo making of-ean ere bai, ez dokumentala bat dela, ez making of-a baino. Esaten du, begira, ni bakit Fenomeno Muguruza dagoela oso konprometitua, oso engaiatua politikoki, eta nik pentsatu nuen sostengoa eman barniola iraultza honetan, ez? Black is Beltza den iraultza honetan, beraz, ez dio dituko iraultza, baina bai mugimendu bat dela. Eta dena joan da, nik uste mugimendu guztia bezala, ez da aurretikan pentsatua izan, baizik eta joan da pixkanaka. Gidoi idatzen genuen. Nahi genuen animazio filma bat egin, baina ez genukan finanzaziorik. Beraz egin genuen, eleberri grafiko bat edo komiki bat atera. Eleberri grafiko hori atera genuenean, bapatean Bilbon egin genuen erakusketa bat. Erakusketa horrekin lotuta ekitaldi osagarri asko. Hortikan joan ginen Bartzelonara. Bartzelona ere bai zenbait hilabete erakusketarekin. Hortikan etorri da Donostira, eta Donostin orain igande honetan itxi behar zuten, baina jada erabaki dute, luzatuko dutela, eta azaroaren 18 arte egongo da zabalik. Horrezan baita ere, badagoela ere bai, ez? Oihartzun bat, oso bai. Ni mediatekin elkartu nintzen ja hori, ez? Hemen Euskal Bidora 3 urte horrela, baina ja serio lanean, hasi ginen 2 urtez, baina bera habilida baita ere niri laguntzen finanziazio ere bilatzeko. Imaginazu hau zen borroka denetarik egin beharra da, orduan? Bai, beharrezko da. Gauza handiak egin behar direnean, dena eman behar da, ez? Ferminek esan du, denok esan genuen lagundu behar diogu, bai edo bai, ez? Gero noski, gure lana ere ofizioa da, ez? Baina, eraikin hau oso handia da. Eta orduan etapa guztiak, epe guztiak lotzeko,
bueno, bidea sortu egin dugu, sortu egin da gainera, ez? Hasieratik ez zegoen guzti hau planifikatuta, ez? Baina beharrak bideratua alegia, ez? Bueno, pelikula sortu nahi gogoak izan. ere, bai, Joan delako gauza bat, bestea, Bai. eleberria publikat, hori bai argitaratu zela Japonian, horregatik igual leheno etorri den nahasketa hori. Ez dakit horregatik zen, nik hanka sartu dut eta listo, Fermin. Ni harinez laguntzen hainez. Japonian argitaratu zen, eta joan ginen horra orkestera, Bai. eta hor hango Japoniako talde batekin, haiek ikasituzten ere kantak, eta egin genuen gira bat Japonian orkesten Black is Beltza. Pentsa. Baina berdine bai gertatu da Argentinan, gertatu da Kolonbian, gertatu da Mexikon, estatu frantsesean, Katalunia baita katalanez dago, imagina hori bakarrik elegrafikoa, karo, gauza horiek badoaz, eta hori bide hori, bilatek epatu dena, badoa, zabaltzen eta irekitzen. Pensatu genuena liburua, edo batean musika baita ere, hasi ginean egiten ere Barcelonan giundenean, Ar Santa Monikan. Karo, Black is Beltza ASM Sessions, hor genuen, lako lokal bat, konbidatzen genituen musikariak, ekitaldi ezoagarriak egin genituen, horun disko bakaleratu genuen. Horun joan gara gauzak egiten, eta horun joan da, haunditzen eta bide hori zabaltzen, ez? Eta horren, ailegatzen gara ona, ezin dugu esan ere hemen amaitzen denik. Hori zu ere esan duzulako, igual, txina bestea, ez da, soinu banda kaleratu dugu ere bai, ez? Justo, aste honetan. Orduan, soinu banda horretan ere bai, egin dugu zerbait berezia, ez? Narratiba bakoitza landu dugu era batean, The Art of Black is Beltza liburua. Posible duzuzuk hartu hori eta gozatu liburu hori ezagutu gabe komikia edo ezagutu gabe filma, ez? Diskoan ere bai sartu dituen zenbait esaldi, ateratzen direnan pelikulan, orduan, entzuten duzu diskoa eta aldi beran dakazu historio bat, kontatzen dizuguna disko horretan, ez? Musikaren bidez, baina baita ere zenbait esaldin bidez. Dudarik gabe, grin bat, nik uste dut jendeari piztuko zela grina, baita ere, jakiteko hemen egin dugun guztia, baina baita ere ez bakarrik gauza guztiak, egin dugun gauza guztiak ezagutzeko baizik. Ate asko usten ditugulako, ate joku bat planteatzen dugulako baita ere, zuk irekitzeko nahi baduzu eta jakiteko gehiago adibidez, Pantera Beltzen inguruan. Edo Euskal Herriak, edo Euskal Herriaren eman den borrokak, ze harreman izan zuen Algeriako borrokarekin. Edo zenbait musikarik izan zuten bizitzaz. Edo nola Muhammad Ali ere bai konprometitua izan, oso konprometitua engaiatua izan zen, puntu bateraino imaginazu, prest egon zela galtzeko bere borrokatzeko aukerak eta kentzeko baita ere koroa, pisu-pisuren koroa, esan zuelako ni ez naiz joango Vietnamera, hiltzera jende txiroa. Orduan, gauza guzti horiek gu pistak, ateak usten ditugu horrez, pista batzuk, nahi baduzu aratago joan aukera emango izango duzu, ez? Eta hori dena Black is Beltza bat sortu da. Black is Beltza mugimendua da orduan. Animazioa, Fermin. Horrek engantzatu zaitu, beste zerbait aurrera begira ez dakit, agian... Bate daki, ezin da esan inoiz, hori ez nebe zein nebe egein, hori Sean Conneryk esan zuenean, ni 007 ez du berriz ere egingo. Horren berriz ere egin zuen beste pelikula, horrela ditu zitzaion, ez? Ez esan inoiz berriz ere, ez? Orduan berriro ere ez, orduan ezin dut hori esan, ez? Momentu honetan argi daukadana da, noraino egatu nahi zen, ze lana egin behar dudan baita ere honekin, edatzeko egin dugun lana hori, guretzako, hori ez daukagu mediorik, gu horrein batean hori autobusetan hor jartzeko iragarkiak, edo hortik ateratzen edo Movistar, edo telebista lehenengoa ere bai, ez da pentsatu ere ez du ezer jakin nahi gure pelikulaz, ez IKA ere, hemen izan dugun laguntza izan da Eusko Jaurlaritza eta Euskal Telebista, baina besterik ez. Orduan, zerekin kontatzen dugu, gure lan indarra da, gure indarro propio, joatea tokietara, hitz egitea pelikulaz, jende asko ere bai inguruan nahi duena baita ere lagundu pelikularen inguruan, eta hori gelditzen zaigu, sekulako lana dela, ere bai. Orduan, horri ekingo diogu, orduan, gero ja segertatuko den, batek daki. Batek daki, ez da. Iragarri zenuen zuk, Fermin, aspaldi, 2018an Donostiako Zinemaldian estrenatuko zenuela, eta hala, da? Bai, arrokeriz. Hori ezen izan arrotasuna hundiz, arrokeriz esan nuen hori. Berlinen ere bota zuen. Bai, bota zuen. Reborrinozen aurrean, da, bueno. Hori zen niretzako, badakizu ez, esaten, geurea da garaipena, lortuko du esaten dugunean ez, hori zen ez. Hasieratik lortuko dugu esan genuen da, lortu da. Eta lortu da, eta orain Donostiko Zinemaldian gaude. Arrotasuna hundiz esaten dugu. Arrokeriz esan dakoa. Arrokeriz esan dakoa, nire partetik. Jokaldi hona zen. Bai, ez? Baina batzutan, inguruan euskanak, joan gara zurekin, baina hemen gertatu zen egun bat, baina gaten bora ez, da gauza oso bitxea. Ni hemen eman zidaten, normalan ni beti jaso izan ditut zigorrak, ez?
zera ofizialetatik eta hola, estamendu ofizialetatik beti zigorrak, eta hemen ordea batean jaso nuen, hostiaz, adarra sari eman zidaten hemen Donostin, ez? Egun horretan, baina zegoela hirugarren eserlekuan, hirugarren lerroan, ni nengoen eskenatokian esan nuen, eta datorren urtean, ekainan, egin gogo pelikula, eta momentu horretan, egun horretan bertan, deitu zigun estudio batek esanez, ez zegoela pres gure lan egiteko demasakoa zelako. Ez genukan animazio estudio horik horrela momentu horretan, eta horren bainat hori ez, bainate kontatu zidan, sentitzen dut gaur berri txarrau esatea, baina erantzun digute toki honetatik esanez, ez dutela lanik egingo gurekin. Eta nik ala eta guztiz eratearen nintzen, eskenatokira esan nuen, me caguen Dios Willy Toledori emonaldia egiteko. Vale. Me caguen Dios, hau egingo dugu, ez nuen horrela bota, esan nuen. Eta abizatzen dizuet, datorren urteko iraian hemen horrela Black Beltzarekin. Eta baina zegoen horrela auserrekoan, eta basi joan horrela egin. Beraka, bai, ez? Baina hemen zaudete, beinan. Baina hemen zaudete. Ferminek arrazo. Gabia gora, gaude hemen, me caguen Dios, hori. Ez dizugu entzuten, bai. Momentu latza izan zen, baina hasieran esan genuen lortuko genuela, eta bagenekin lortuko genuela. Oso zaila izango da, baina beti da zaila, ez? Orduan, bueno, ametsak gure iparra dira, eta lanarekin lortzen ditugu, eta kitxo, ez? Baina, bueno, olako momentuak izan ditut Ferminekin desente. Ez dugu... Bat baino gehiago iruditzen zait, ez da, Beñat? Baina baina oso polita da komentatzea, ez dugulako inoiz kontatu, eta orain posible da kontatu. Bai, kontatu. Eta hurrengo egunean, orduan hor geunden Kriston Biarramunarekin sekulako festa egin genolako, horrekalden bukatu genuen denok, eta hurrengo hori komentatzen ez, eta bueno, bihar bertan jarriko gara horrekin, eta hurrengo egunean bertan jasegoen baita ere Beñat, hori ikertzen hau beste aurrengoa, eta orduan izan zen oso polita ordu batzuk izan zidan, buelta eman genio segidan. Baina Valentziako talde hau, Anpa, eta horren nik esan nuen baina kontuz bakar, animazio infantil egiten zuten, horren beste aliatu bat, Paco Roca, marraskilaria, egin zuena, bueno, niretzak Alzheimerra ulertzeko dagoen libururik haundiena, ez medikoak eta zerberak egin zuen arrugaz, pelikula bat egin zen, gero dago argitaratu euskeraz baita ere Zimaurrak, eta pelikula bat egin zen, zoragarri ere bai, eta horren bera ezagutu genuen ere bai, eta berak esaten zigun, kontuz Fermin, ez galdu lema, ez galdu lema oso erreza delako ez da gizar, gunden bio elkarrekin hor komiki azoka horretan, hor ere bai, arazo batzuk genuzkan, eta berak esan zigun kontuz, deitu genion berari bera Valentzian dagoelako ere bai, eta berak esan zigun, egin ezazue pelikula... Aurrera hauekin, lasai egin. Asko izan dituzue bultzatu zaituztenak orduan, asko bidean. Bueno, laguntza beti izan dugu, bai. Zaila da, baina laguntzarekin, eta hori, azkenean, aprobetsatu nahi dut ere, hori, azkenean eskerrak eman behar dira, ez? Izan dugun lantaldeari eta oso berezia izan da proiektu hau, ez? Eta guztien artean lortu dugu. Pelikula ez da bakarrik Fermin eta nire bidez lortzen, hori zinezkoa da, ez? Eta guztiei eskerrak eman behar zaie ere, ez? Hasieratik bukaeraraino lagundu gaituzte eta bueno, eraikin hau azkenean piramidala da, oso zaila, Torre de Babel bat da, ez? Esango dugu, eta guztiei esker lortzen da bakarrik. Guzti esker lortu duzue, eta nik ere eskerrak eman behar ditut. Eskerrak ematea esan duzu beti ona dela, plazer bat, bikote hemen eukitzea, zorterik onena, Black Beltzarekin, mugimendu guzti honekin, eta nahi duzuen arte. Zuei bai eman, eskerrak. Eskerrik asko gonbia. Jende guztiak ez digulako mikrofona irekitzen, eta zuek ere bai beti. Gurea badakizue beti zabalik dagoela. Eskerrik asko zuei, eta haupa, Black Beltza. Hasieran esan bezala, gaur ezaesaria jaso du Handia filmak. Eta Handia ez, baina Gigantes telesailaren irudiak ikusiko ditugu orain. Enrique Urbizu zinemagile bilbotarrarenak, eta lehiaz kanpo dagoen arren, saio ofizialean ikusgai izanen ditugunak. La diferencia entre vosotros y nosotros es que vosotros no tenéis límite. Tú y toda tu familia sois un pecado, una enfermedad. Quieres ser como tú. Por mis muertos que no voy a dejar que se parezca a ti. Ahora me toca comer a mí. Odias a mi hermano. Odio a toda tu puta familia paya. Pero un guerrero sudar y sangrar para mí, para mis compadres. La vida no es el patio de la cárcel, Daniel. Tú la cagaste. Yo resistí.
Necesitamos una orden para pinchar los teléfonos de Tomás Guerrero y del bufete de Iriarte. Mis dos perros hambrientos. Prepárate, porque vamos a ir contra todos. Yo seré medio gitana, pero soy guerrero entera. Gaur gauean, ETV-ko galan, Vitoria 3 de marzo filma estreinatuko dute. Areto komertzialetara martxoan iritsiko den arren, galara bertaratzen direnek privilegioa izanen dute eta filma ikusteko aukera izanen dute. Eta filma horretako protagonista den Amaia Aberasturi daukagu hemen. Ongi etorri Amaia, zer moduz? Eskerrik asko egunon, ondo. Ongi Pizkat zaude? Urduri, apurtxe bat urduri, bai. Bai, pelikularen estreinaldea dela eta edo zurrunbilo honek ekartzen duen guztiarekin. Gauza bizek, ez da, alde batetik ia zelandan pelikula, gauean Bai. ikusiko dugu, orduan apur bat urduri, eta beste alde batetik, atzera eta aurrera egun guztie, apur bat urduri, bai. Gaur gauean ikusiko dute, ikusle batzuk izanen dute aukera, baina zuk ikusia daukazu aurretik? Atzo gauean ikusi nauen. Bai, eta? Bai, oso ondo. Ze sentsazio? Bai, urduritasuna hor ikusteaz, nire Bai. arpegia hor ikusteaz, baina sentsazio oso ona, oso ona. Bai, gustora, orduan emaitzarekin. Bai, emaitzarekin oso gustora, bai. Gaur goizean prentxaurrekoa izan duzu, Bai. Zer moduz joan da prentxaurrekoa? Ba, oso ondo, bai. Bai, Ondo, harrera polita? gustora, oso harrera polita, bai, oso ondo. Esan duzu gogotsu zaudela, nola sentitu zara, edo nola sentitu zinen pelikula honetan parte hartuko zenula, protagonista izanen zinela jakin zenuenean? Bai, hasteko ez nintzen espero, ez da, nik casting nahi nuen, hainbat casting izan ziren, baina nik ez dakit nuen espero, ez da, protagonista izango nintzenik, ordan alde batetik, sorpresa bat, ez da, zesaren inespero zerbait, eta derrepente basara pelikula bateko protagonistie, oso urduri, zelan, da gero ja, irakurren hauen gioie, da, zetaz doan pelikula, ez da, gutxi gora bera castingetan badakizu, baina ez da berdina gioie irakurri edo casting bat, ez da. Gioie irakurtzerakoan, harrituta gelditu nintzen, zenik enekien ezer horreri buruz, orduen, urduritasuna, zer gertatu zen, aitari galdetu nion, eta orduan, nire aitak ja kontatu zidan apuratu beto gertakizun horiek, eta geratu nintzen, hori harrituta, guk zelan ez dakigun, ez institutoan, esan beharra dugu, 1976 urtean kokatzen da pelikula, Gasteizen gertatutakoaren arabera, orduan dokumentatu behar izan zenuen, zu oraindik jaio gabea zinen. Hori da. Aitari lehenengo, baina gero dokumentazio lan hori? Gero ja pelikula aletik dokumentala jarri duzku esen, museo batera, egon zan nahiko dokumentazioa asko egon ziren. Aurrelan bat izan zen. Aurrelan bat izan zen, bai, guztiz. Pertsonaia, nolako pertsonaia da zurea? Bai, nire pertsonaia Begoña da. Kazetari baten alaba? Bai, kazetari baten alaba da, eta Andereño baten alaba. Bere amak etxean ematen ditu klaseak, ez da beraz Andereñoa, baina bai, diru pizka bat ateratzeko etxean klaseak ematen ditu. Eta gero bera Begoña da 18 urteko neska bat, baina da oso ume bat da, oso inuzentea da, oso alaia da, lotxatia bai, apurtxu bat. Eta Begoñari gertatzen dakona da, maite minduko dela mutil batetaz, eta berantzat mutila da bere lehenengo gauza, ez da? Baina konturatzen da mutila honek asko dakiela gertakizun honen inguruan, huelgan oso murgilduta dago, eta alde batetik Begoñari hori asko gustatzen zaio, hitz egiten duenean, ez da? Begoñantzat da Jose ondo hitz egiten duen, ze guapoa dan, ze nagusia den. Eta orduan, klaro, berak esaten du, dokumentatu beharko naiz, edo honetan murgildu beharko naiz. Orduan zer gertatzen da, hasiera batean murgiltzen da mutilagatik, baina gero ja konturatzen denean, honen larrialdiaz, bera guztiz murgiltzen da. Eta azkenean mutila gustatzen zaio, baina lehentasuna orain aldatu egingo da. Hori da. Oso ongi, grabaketak Gasteizen bertan ere izan dira. Bai. Suposatzen dut, gertatu zen guzti hori kontatzeko, efektuak eta asko egon dira, jende pila bat beharra izan duzue, nola joan ziren grabaketa guzti horiek? Niretzako placer bat izan zen, alde batetik pilo bat figurante eta pilo bat voluntario egon ziren, eskerrak hemendik eureri guzti hori, eure parik esan izango posible, eta, eundaka pertsona etorri ziren. Orduan, horregaz, ni oso gustora,
ja hor egon, eta hainbeste pertsona ikusi azkenean momentu horretan sartzen zara. Bueno, gero ja zer esanik ez arropak, eta horrek guztiak azkenean urte horietara eramaten zaitu guztiz. Orduan, alde batetik hor oso gustora, oso ondo, eta gero, Vitoria iria bai ez da asko aldatu fizikoki, guk grabatu dugun tokietan, orduan ez da egon bez lan asko alde horretatik eta nahiko erraza esan, urte horretan murgiltzea. Egia da, beste garai batera goazela, esaten duzu ez dela asko aldatu, baina 1976 urtea, oraingo Gasteiz ez da ordungoa, eta leku berezi horiek aurkitu beharko ziren, leku berezi horietara jo duzu, Claro, hori da. Ja hori, lan prebioa da, ez da, nik lan hortan nintzen horregon, lan handia dago hor. Nik aldu nintzenean, toki horiek ja, erabakita zeuden, ez da, egia da, azkenean, horrentzako lan handia izan dela. Edo igual lehin dugu toki bat aurkitu, eta azkina honetan grabatu bazean ikusten da gaur egungo farola bat, eta ezin da farola hori kendu, edo kotxetako seinaleak, hori guztiak da apur bat, saia izan dela alde horretatik, baina aktore moduan, ni gustora gonaz. Eta zer moduz tiro artean? Hor asko gondira, sua dela, tiroketa dela... Gogoratzen az lehenengo tiroa. Osea, ekin genuen estena bat, manifestali bazan, eta momentu bat, bazelan tiroak zerura gotatzen da. Ez da, pun-pun, jentea bihurtzeko. Orduan, apur bat hasieran esplikaten baztenie, tiro batzu botako ditu gorain, bale. Entzun arte lehenengo hori, ez da? Nire bihotza jasan da, urteaten benetako zarata, osea... Natural. Natural guztiz, horrek zaratak naturala dietenak. Bai, nirea dira, bai. Viktor Kabako daukagu zuzendaria. Bai. Zer moduz berarekin? Oso zer moduzko hartu emana izan duzu, elkarlan hori nola joan da? Placer bat, oso gizon tranquila da, pila bat empatizatzen du aktore guztiekin, asko daki orduan azkenean, zer esanik ez da, oso ondo. Beste lan bat eskeniko balizu? Segi duen baietzen, bai. Azkenean horrelako pelikula bat, memoria historikoaren inguruko pelikula da, garrantzitsua iruditzen zaizu horrelako pelikulak egitea? Bai, guztiz garrantzitsua iruditzen zait. Lehen esan bezala, nik ez nekien zer gertatu zen, orduan pelikula honen bitartez, jendea igual ez dakien jendea konturatuko da, eta dakitenek oroituko dute. Ez da eurentzako omenaldi bat moduan da, orduan banitzat oso garrantzitsua da, bai pelikula hau, zein pelikula, mota honetako pelikulak, ez da? Gainera nik oso gustukoak ditut, pelikula ondo eginda badago, bai. Eta kasua hori da? Hori da, kasua. Oso ongi. Pelikula honek ate gehiago zabalduko izkizu, Amaia? Espero nik baiet. Oraindik ez da estreinatu, ez da, ikus dezagun jenteak zer dion, baina nire ikuspuntutik baiet uste dut, bai. Eta orain beste proiekturen batean bazabiltza? Hortxe nago, igual proiektu batean, baina ezin ezer esan oraindik. Hemen oraindik ezin ditugu gauzak esan, lotu arte. Lotu arte oraindik, ez laster jakingo dugu. Sorterik onena, orain momentu honetan pelikula honekin, eta zen edo etor daitezkeen guzti horiekin, Amaia. Eskerrik asko bihotzez. Eskerrik asko. Bueno, egun hauetan zehar esaten ari gara, Zinemira saria jasoko dela Ramon Agirrek. Eta Ramon Agirreri buruzko bideotxo batzuk ere ikusi ditugu. Baina gaurkoan, Ramonen ingurukoek eta bere lagunek, zinemagileek zer dioten entzunen dugu. Aurrera. Kaixo Ramon, zorionak, hola maiuskularekin zeta hundia, Zinemira eta zorionak, eta ze poesia maitia. Hemen hola pixka gogoratzen ez da bakizu anekdotak eta galdetzizkigu, eta anekdotak eskain beste ukiko ditugu elkarrekin, baina politienetako bat, bakizu zein dan, errelebo egiten genuenean, zelaiaren erreleboa, eta horra antzoki zerrean, zuzure personaje dotore horrekin, betorrekoa goian, patineekin, da rost, erori zinene! Hortxe erori zen fosora gure Ramon, ez da? Eta gu ginen danak zaila berze pasako zen dantxatera zen, personajea galdu gabe, bere patinak eskuan eta jarraitu zuen antzesten, holaxe. Berdin da, publiko hortxe zion, etzekin osondo, pasazan da zan barrukua, aurrakua, kanpokua. Ezakit, pertsona gisa, agian pertsona aktore gisa. Nik uste Ramonek betetzen ditula aktore jator baten inguruan esan daitezken topikoak. Hau da, aktore ona da, oso aktore ona da, baina horrek ez dio gertutasuna kentzen, ez? Ez du pentsatzen zer berezirik egiten du, nik ofizioa du bere aktore, eta, hor dijoa, Oskarretara joteak, eta ez dio eragiten, gertukoa da, gertuko izaten segitzen du.
Ramon eta Bilok aspalditikan ezagutu ginen elkar. Esan nahi dut urte pilo bat dela, hasi ginen antzertin ikasten, interpretazioa ikasten, eta gero, arrezkioztik, ibili gea elkarrekin, bai, gogoratzen naiz telebistan ari bidez Flamingo Berrian, Goen kalen batez ere, lan asko egin ditu, kapitulo asko egin ditugu, eta gero zinean ebai, Operazion Kontxa, eta beste zenbait obretan, ez? Aktore bezala zerbait nabarmentzearren, esango nuke sekulako teknika duen aktorea dela. Ni Ramonekin txundituta uzten hauena da, harekin hitz egiten duzunean, edozein toma errepikatzeko eskatu eta edozein gauza eskatuta, badela kapaz toki berean arnasteko, mugimendu beretsuak egiteko, hori oso zaila da aktore batentzat eta oso esker onekoa gero muntatze prozesuan, muntaketan eta muntatzailearentzat eta zuzendariarentzat. Eta baita ere nabarmenduko nuke horrela esan da, badela jarrera proaktiboa duen aktorea. Beti proposatzen du zerbait. Zorionak, Zinemira sariaren gatik. Zorionak, merezitako saria. Nik uste kuraliako gola. Bale. Oain pentsatzen pixka bat, bideo honetan, eta segituan jartzen zea pentsatzen, eta ikusten dugu, genekien gainea, nola Ramon izan dan, gure bidelagun edo Moriartyren bidelagun, ia hasieratik-an. Lehenengo pixkat profesionala edo, tercero izan zen, eta bera hortzegon, eta maiera arte ere handian dago, eta tartean hor egontzan Luzion, ez da? Gaina, kuriosa, Luzioren kasuan jende askok ez dakila bera egontzela, ez da? Baina behatzan Mikel Anteroekin batera ahotsa jartzen zuna. Hor zeuden bi ahots, bat gazteagoa eta beste bat helduagoa, Ramonekin txezun helduena, eta, jendiek asko bat ez duzun. Ezagun nahi baina ez dakin hor den, baina hori ondo dago baita azkenean, ez? Ahotsak esartzien beste protagonismo, baina ematia nahiko indar, ez? Eta, oso aberasgarria izan da, berekin lan egitea. Ni berez lehen montuan ez nuen ezagutzen, baina rodajera etorri nintzanean, esan nuen, bale, hau da Jose Ramon, Ramon. Eta goratu nintzen, hau egin zuen, hau petxe beste, eta ja konturatu nintzen zein zen. Eta tipo oso jatorra da, oso normala, ez da hain arraroa, eta tipo normala da, oso jatorra, oso alaia, berarekin asko hitz egin nuen, asko lagundu zidan, rodajean nire ahotsa nola proiektatu, nola bukatu esaldiak, eta nire ustez oso ondo konpondu gea. Eutxi Ramon, oain betetzen nahi gaituk belaunaldi oso baten bilakaera eta ia hor abanguardian. Ramonek lan egin du Hanekerekin, Ramonek egin du lan Almodobarrekin, Ramonek egin du lan hemen inguruan Moriartykeko kideekin, Kisirekin, Telmorekin. Nolabait esatearren bere lanak eta bere ibilbideak frogatzen du aktore gisa dena, ez? Eta gero bestetik, niri asko gustatzen zaidan zerbait da, gero badituela bere beste proiektu horiek, ez? Poltsiko antzerkia, berak antolatzen dituen obra horiek, ez? Nik uste Ramon todoterreno bat izateaz gain, badela, antzerkia, kultura, modu popularrean eta herriari oso lotuta ulertzen duen norbait, ez? Eta hori, gaur egun nik uste eskertzekoa eta mirestekoa dela. Konfiantza handia daukagu, ez da? Eta orduan, ederki moldatzen naiz berarekin lan egiteko eta pertsona bezala ere ikaragarria da. Orduan oso pozik nago, Ramon, saria eman dizutelako eta merezita daukazu. Gozatu eta ondo ospatu saria. Eta gero, nik uste dut Ramon horretaz gain badala gure bizitzan zehar ere presente ondan aktore bat, ez beti, bai horixetik hasita, ez? Nik bai horixen pentsatzen zunean, Ramon Agirre eta Agustin Arrazola, ez? Eta Ramon ja hortzeon, eta badirudi ordundikan ez dala ez ere zahartu, eta hor jarraitzen du, ez? Eta hor jarraitzen dezu, barkatu.
gu txikia ginean, 8 martekin ikusten bagenen oin 8 marteko ikusten dut Ramon goazenen, xuxen bezala, eta idoloa askontzako. Eta hola beste momentu polipolit bat, jo bizitu genuen, ez da Borobilarekin, Bertolt Brechten obra polit hori egiten Ximerrekoekin, enbesten saio eta enbeste lan, eta hain polita egiten zenula azdak, ez da, personaje bat. Nik esango nuke horrelakoak oraindik ere egin behar dituzula, holakoak ere bai, ez? Polipolitak eta ezberdinak, eta zezoragarria esan zure azdak. Bueno, zorionak Maitia, hoxe bakarrik esan nahi nizun, disfrutatu. Eta nik, bukatzeko bidea esango nuke gauza bat. Gebatzen naizela, tercero egin genunean, lehenengo jornada izan zen oso luzea, 16 bat ordu edo pasako nituen. Eta Ramon bertan zegoen, eta Ramonek ura sofritu zeuen, ez zan kejatu orduan, eta ez da inoiz gehiago kejatu hortaz, eta orduan eskerrik asko eta barkatera, ez da? Eskerrik asko. Publiko egiteko momentua da. Venga, Ramon, ondo segi. Zurriolako butakako ohiko atalekin jarraituko dugu. Hasi, Urtzi Urkizuren Izarren azpian atalarekin hasiko gara, eta segidan gure kritikarien bideokritikak entzungo ditugu. Gaurkoan, Gaizka Izagirre eta Uxue Artzelusenak. Izar azpian mundua dago, izarapean zerua. Alto. Eguraldi paregabea Gipuzkoako kapitalean. Txosna pijo honetan ez dago ardoa moskato. Egunotan ari naiz botatzen spoiler gehiegi eta jainkoak ez dit barkatzen. Lezo urreiztieta berpiztu eginda eta nigan aragitu. Ez dakit badakizuen, baina Franco baitu eta katibo izan nahi nuen hor animalien artean kakaztuta eta zuetako baten batek Zurriolako butaka saboteatzen baldin badu, gauza bera egingo diot Francori egin nahi niona, hoxe. Amarrarle con una cadena, con un collar de perro a un pesebre con ganado allí en pelota, en la mierda, y hacerle cantar en manotocón, sin maltratarle mucho, pero tenerle como un animal. Bestalde, ez dakit jakingo duzuen, baina ni gudari bezala, Euskal Herri independientea amesten nuen. Kontua da, Espainia eta Frantzia nola dabiltzan ikusita eta haiekin gauzak zaila direla ikusita, Guadalupe uhartea amesten nuela Euskal Herria aske eraikitzeko. Mexikoko Guadalupe uhartea, han Karibean ederki moldatuko ginateke, eta lehenengo gauza egingo genukena Euskal Herria aske hartan, zinema erotikoko jaialdi bat antolatzea izango litzateke. Egunotan, Izaro filma ere ikusi dut eta bertan Seychelle uharteak agertzen dira eta uharte horietan Goodbye Emanuel filma ari dira grabatzen. Emanuel berria izango bagenu, Euskal Emanuelen sorta berri bat ederra izango litzateke, baina nor jarriko genuke aktore Emanuelen rola betetzeko, Euskal Emanuel? Nik badakit nor. Anabela Raiza izango litzateke egokiena gure Euskal Emanuelen sorta egiteko. Beraz, irudikazu ezazue Guadalupen, Euskadi tropikalean, han badugu erotismoa Anabela Raizaren filmak, eta bai Anabelari, bai gainontzeko kamarada guztiei, Guadalupe uhartera joango diren guztiei, amets bat eskaini nahi diet. Amets, zatozia da nigana, nago, gogo, gordeta, tarta helada da, dana, nada, dana, nabaria da, aria desvaria, Maria, iaba, babalore, lore, ore, oreña,
oreina, almando zen oreina. Oreina, ina, imagina, gina, piña, kolada, kolada, olada, bizitza, hitza, lapurtu ziguten tente, gente, enteratu gaitezen zen, zer izan zen, gure ametsen itxaropenaz. Tenaz, galdu ditugu, baina berreskura ditzakegu, dena baita posible, pausible, dena baita zuen ametsaren fruitua. Gora Euskadi azkatuta! Josu Martinezen bosgarren dokumentala ikusteko aukera izan dugu haintxe bertan. Gogoratu aurten Josu Martinez oain aurkeztuko dizudan dokumentalaz gain gure oroitzapenak film kolektiboan ere parte hartu dula. Kasu honetan Jainkoak ez dit barkatzen dokumentala ikusi berri dugu. Ordu bete inguru irauten duen dokumentala. Zer kontatzen du dokumentalak? Bueno, Lezo de Urreiztietaren istorio harrigarria diot eta motz geratzen naiz. Lezo de Urreiztieta izan zen, kontrabandista, hainbat errepublikano salbatu zituen, Frankoren aurkako atentatu baten saiakera egin zuen, eta abar luze bat. Ez gehiagik kontatuko, ze honena da dokumentalean murgiltzea. Lehenik eta bine esan nahi nuke dokumental oso zirraragarria iruditu zaidala eta oso entretenigarria. Konparatu nahiko nuke pixka bat, orain urte batzuk Lucio, estrenatu zuten Lucio dokumentala, antzekotasun desente nabaritu ditut bien artean. Lehenik eta behin, hasierako tituluak, nabarmendu nahi nituzke, askotan ez dira aipatzen, baina hasierako tituluak bai Lucio dokumentalaren eta bai honetan iruditu zaizkit zoragarriak, nabari da hor lanketa bat egon dela, eta gero bestetik, trama bera, ustezko bi pertsona arrunten historioa eta nola pixkanaka hunditzen di joan eta bilakatzen den horrelako espioitza thriller harrigarri bat. Kasu honetan, esandakoa, Jainkoak ez dit barkatzen, Josu Martinezen bosgarren lana. Dokumentala izan arren, esan daiten bezala, espioitza thriller ukituak nabaritu dizkiot, oso entretenigarria da dokumentala. Eta gaina iruditu zait, ez bakarrik kontatzen duena, baizik eta nola kontatzen duen, egin dituen bir sortzean guztiak eta azken zirekituraino zaindua daudela. Esan behar da, dokumentala osatzeko, Martin Ugaldek Lezo de Urreiztietari eginiko elkarrizkete batean oinarritzen dela. Konkretuki, kasete zinta batzuetatik, entzuten diren audioetatik, pixkanaka historioa eraikitzen dijoa, eta azkenean osatzen da, aurten zinemaldian ikusiko duzuen ezinbesteko dokumental horietako bat. Traba bakar bat jartzearren, lehen aipatu dut iraupena, ordu bete eskas irauten du, beraz, niri motza iruditu zait, baina azken finean sekulako lana, oso entretenigarria, gainera, tartean testigantzak, artxibo irudiak, eta bir sortzeak erabiltzeaz gain animazioera erabili du, beraz, ni gomendatzen dizuet, biziki gomendatzen dizuetan dokumentala, eta gainera, nik uste pantaila belzten denean pentsatuko dezuela, baina hau benetan gertatu da, jakin, lan hau egiten ari zirenean, muntatzaileak esan ziola Josuri, zuzendariari berari galtu zion berbera izan zela, ez? Hau benetan zen edo dokumental faltsu bat grabatzen ari ziren. Historia guzti hau benetan gertatu da. Lezo ezagutzeko zoria izan genuenok, norbait ezagutu genuen. Nik gaur gomendatuko nahiko nuken filma, Girl filma da, Perlak sailean ikusi ahal izan duguna. Lucas Dont zuzendari belgikarrak egin du, 27 urte dazka zuzendariak, eta pasaden Canneseko zinemaldian hainbat sari jaso zituen, eta horien artean protagonistari antzezpen honenaren saria eman zioten. Protagonista ere 16 urteko mutil gazte bada, eta filmak kontatzen du pixka bat 15 urteko Lararen istorioa, Larak dantzaria izan nahi du, eta ballet akademia ospetsu batean edo izena emango du. Gauza da, Lara gizonezko gorputz batekin jaio zela, eta orain dagoen trantsizio garai hortan, abantxe hasi da hormonak hartzen, eta pixka bat
historioa kontatzen du, nola bere gorputzari pixkat aurre egin behar dion bere ametsa den dantzaria bihurtzeko aurrera eramateko ametsa hori, ezta? Eta, nik gomendatzen dudana da, batetik gaia oso interesgarria iruditu zait, baina bereziki gustatu zaidana da gaia tratatzeko era. Hainbat filme ikusi ditugu gaia antzekoa dakatenak, baina iruditu zait oso era delikatuan kontatzen duela zuzendariak historia hau, eta batez ere, gehien gustatu zaidana da ez dakala alde didaktiko hori. Beste pelikuletan agian posible da pixka bat azaldu nahi digutela arazoa. Gaia zertaz dijoan, informazio gehiegi ematen digute benetan ikusi nahi dugunaz pertsonaiak zer sentitzen duena denean. Eta iruditzait pelikula honek bai ematen du informazioa, gogorra da, batzutan oso grafikoa da, badaude estena batzuk agian behiak itxita ikustea hobeto dela, baina batez ere zentratzen da neska nerabe batek eduki ditzaketen sentimenduetan, ez da? Pixka bat galduta dagoen momentu horretan, bere identitatea topatu nahi duen momentu horretan, eta iruditu zait oso era egokian landuta dagoela bai gaia eta bai filmea ere bai. Eta gero, oraindik ikusi ez dut ikusi, baina kriston gogoa dakat ikusteko Nadine Labaki zuzendari libanoarraren filme berria, ez dakit nola ditzen den, Kapernaum, ez dakit nola hauskatzen den, eta bereziki gustatzen zait zuzendari hau, historioa ez dakit oso ondo zertaz dijoan, badakit mutil txiki bat dakala protagonista bezala, baina batez ere bere aurreko Nadine Labakiren aurreko filmak Karamel eta El Mantena non bau, izugarri gustatu zaizkidan, eta beraz gogo asko dazkata ikusteko. Urtzi, jaso dut zure gonbidapena, baina zalantzatan nago. Konturatzen ari naiz gero eta gehiago ezagutzen zaitu dela, eta erabat pitzatuta zaudela jabetu naiz. Orduan, zu ere, Guadalupe Irla horretan baldin bazaude, utzi jazu gutxienez egun pare bat pentsatzeko, bale? Eta zuei agur esateko unea iritsi da. Baina aurretik badakizue beti trailer batekin utzten zaituztegula, eta gaurkoan En cada lenteja un dios kulinari sailean dagoena, eta Irizar sarirako leian dagoena. Bihar arte eta zinemaldion! ¿Quieres ir a Cocentaina? ¿Sí? ¿A ver a los yayos? Sí, a los tíos. Julio se viene a Cocentaina. Buena vida, macho. ¿Cuánto tiempo? Es un barrio enorme. Los records de la infancia meu així en el poble són molt bonics i els meus fills no podran tindre-los. No d'aquesta manera, tindran altres coses, però no el mateix. Veo estos tipos y me doy cuenta de que para mí la cualidad más importante de un buen cocinero no es la originalidad o la inventiva, es la generosidad. Un buen cocinero es alguien que le ofrece algo a alguien para hacerle disfrutar o conocer o incluso sentir. Cuando vas a un restaurante bueno, te lo llevas a la tumba, tío. Es como... A uno le pueden pasar mil cosas en la vida y tal, pero una buena comida, tío. Yo creo que eso no se olvida jamás, macho. Los grandes platos son los que los recuerdas al cabo del tiempo. Desde un pueblecito pequeñito en las montañas de Alicante, desde Cocentaina, se puede llegar a cualquier lado del mundo. Si lo haces bien, si eres perseverante y crees en ello, puedes llegar a cualquier lado.